Bueno, egunon danoi eta antolatzaile eskerrak eman aukera hau emateagatik. Esan bezala, ni Marilu Duenaga naiz eta nator Deustoko Unibertsitatetik, Deustotek Learning ikerketa taldeko arduraduna naiz. Eta hemen ekartzen duena da ClipFlair proiektua, da hizkuntzen ikasketa eta irakaskuntza laguntzeko proiektu bat ikusentzunezkoek erabiliz. Proiektu hau, proiektu europear bada, hainbat aldekide herrialde desberdinetakoak egon dira, eta helburua zen ikusentzunezkoak baliabide bezala erabili hizkuntzen irakaskuntza eta ikasketan, baina gehien bat bi teknologia erabiliz. Alde batetik azpititulazioa eta alde batetik bikoizketa. Hau beste proiektu, aurreko proiektu batetik dator, LEVIS, Sun Learning via Subtitling, subtituluak, azpitituluak erabiltzen ziren ikasteko eta kasu honetan bikoizketa ere sartu zen tresna honen barruan. Jarduera interaktiboak sortu dira, ez bakarrik plataforma, alde batetik plataforma eskaintzen da, plataforma irekia eta doainikoa, gaur bertatik oraintxe bertan erabili dezakezuena, eta beste aldetik 15 hizkuntza baino gehiagotan garatu diren 300 jarduera baino gehiago daude. Guztiak Creative Commons lizentziarekin eta eskubideak eta lasai erabiltzeko modukoak. 2014 urteko aurtengo maiatzean bukatu zen proiektu bada, bukatzutzat esan nahi dut, garapena bukatu inzela, baina hori esan nahi duena noski da, orain hasten dela bai proiektuaren bizitza. Eta orain hasi behar duzuela irakasleok, ni ez naiz hizkuntzen irakaslea, erabiltzen eta honi etekin ateratzen, ezta? Hor daukazu helbidea eta gaur bertatik gero erakutsiko dizuet zer aurkitu dezakezuen bertan. Proiektu honen talde unibertsitate desberdinak egon dira lanean, parte hartzaile gehienak hizkuntzen irakasleak edo itzultzaile mundukoak dira eta gitxi batzuk teknologoak edo gara. Eta zer da honen helburu? Tresna bat gehiago eskura eukitzea hizkuntzen irakaskuntzarako. Bikoizketaren bitartez, ariketa desberdinak planteatu daitezke, adibidez, klip baten gain ahotsa grabatzea, bai hizkuntza berdinean edo bai beste hizkuntza desberdin batean, komentario libreak egitea ahozko komentarioak bideo baten gain edo irudi baten gain, audiodeskribapena egitea, antzerkia, karaokea eta horre badago ere irakaslearen sormenaren araberako zelan erabili tresna hau. Eta bestaldetik azpitituluekin, gauza bera, zer egin daiteke azpitituluekin? Azpititula literalak edo libreak eskatzea, hizkuntza aldatu, hutsuneak bete, azpitituluak eman eta tartean dagokion azpitituluan lotzea, horre ere ariketa desberdinak planteatu daitezke. Proiektuaren emaitza zer da? Alde batetik web plataforma eta dago tresna hor norberak ariketa desberdinak sortu ahal izateko edo dagoen ariketa bat moldatzeko beraie zuen eskakizunetara. Bestaldetik daude 300 jarduera baino gehiago ClipFlair teknologia hau erabiliz, bai azpitituluek erabiltzen, bikoizketa erabiltzen, biak, mota oso desberdinetako ariketak daude. Multimedia baliabideak ere badaude, badakigu askotan alde zail bat izaten dela Creative Commons eta eskubidez libres dauden irudiak edo bideoak erabiltzea, beraz horretan ere egon gara proiektuan eta bertan dituzue, zuek erabili ditzakezuen irudi eta bideo desenteak. Eta beste alde batetik, 1500 erabiltzaile baino gehiago dituen sare sozial bat, komunidade bada. Azkenean da, hizkuntzen irakaskuntzan inguruko, ikasle, irakasle eta ClipFlair jardueren egileak. Bertan, sortu dezakezue zuen taldea edo komunidade handiago batean lan egin edo dena dela. Eta bestaldetik estudio deitzen den hori da jarduera berriak sortzeko edo daudenak aldatzeko dagoen atala. Esan bezala, Europar guztian gorriz ikusten duzuena dira taldeko sozioak eta berdez beste hainbat ikastetxe eta irakasle eta ikasle ClipFlair erabili dutena proiektu osoan zehar. Eta, demoa erakutsiko dizuet zuzenean, oraintxe bertan bazoazte clipflair.net webgunera aurra aukituko duzue. Alde batetik, esan dizuedan sare sozial edo komunidade hori, bertan erregistratu behar zarete, baina hori da erregistroa eskatzen duen atal bakarra, beste guztia ez duzue erregistratu behar. Bestalde, galeria, eta hemen aurkitzen duzue, bai irudiak, jarduerak edo bideoak,
gero pasatuko naiz jarduera batzuk ikustera, eta estudioa. Estudioa da jarduera berriak, jarduerak ireki eta aldatzeko, edo baliabide desberdinak editatzeko edo erabiltzeko gunea. Hemen daukazu bestalde proiektuari buruzko informazioak, tutorialak, gida metodologikoak, eta abar, hemen daude irekiak. Eta proiektuko hizkuntza desberdinetan. Hizkuntza, katalanak izan ziren liderrak, beraz, katalanes, euskeraz, polako, romanoak, eta bar. Beraz, galerian zer aurkitu dezakezue? Galeriara sartzen bazarete, jarduera bakoitzak ditu hainbat metadatu edo hainbat deskriptor, ezta? Orduan, ezkerraldean daukazue zeintzuk dira filtro posibleak, bilaketak egiteko filtro posibleak. Alde batetik daukazue zer irakatzi nahi den edo zer ikasi nahi den, zer hizkuntza, hemen dituzu hizkuntza desberdinak, adibidez, euskeraz daude 12 jarduera, kombinazioak egon daitezke hizkuntzen arabera, ze mailatan, zenbat denbora estimatzen da jarduera hori aurrera egiteko, ze kompetentzia edo ze trebetasun lantzen diren, ze trebetasun, ikusentzunezko trebetasunak lantzen diren, eta hemen dituzue filtro desberdinak bilaketak egiteko galeria honetan. Behin aukeratzen duzuenean ariketa bat, jarduera bat, hemen eskumaldean ikusten da ariketa hori buruzko informazioa. Ariketa hau konpartitu dezakezue, deskargatu, plataforma erabili dezakezue online eta offline. Badago aukera ere offline erabiltzeko. Ezin dena da tabletetan erabili. Bere garaian egin zen aukera teknologiko bat eta ezin da tabletetan erabili. Eta, erreproduzitzen baduzue, kargatzen da, hau da estudioa deitzen duguna. Estudioa atala. Eta hemen daude egileak sortutako elementu desberdinak. Alde batetik elementu nagusia da audio, irudia edo bideoklipa, hemen pantai honetan agertzen dana. Gero badago testu desberdinak sartzeko aukera, eta hemen egileak aukeratu du ariketaren helburua sartzea, eta bestaldetik bertsoaren testua, baina hutsune batzuekin, eta hemen dago azpitituluen kuadroa. Hemen azpian ikusten dituzue beste aukera batzuk, mapak agertu erakutsi daitezke, ahotsa grabatzeko elementua baita ere hemen dago, beraz, irakasleak proposatu dezake ikaslei beraiek bertsoa bikoizteko eta beraiek grabatzeko, eta horrelako elementu bakoitzak baditu bere aukera konfiguratzeko, hemen itzultzaileek ezaugarri asko jarri dituzte itzulketa lanak errazteko. Beraz, ikusiko dituzte ezaugarri asko itzulpen munduarekin zerikusia dutena. Eta hemen, ikaslea editatu dezake hemen zuzenean azpititulua eta hauetako atal bakoitza modu independente batean gorde daiteke, hau da, gorde daitezke bakarrik azpitituloak, gorde daiteke bakarrik ikasleak hemen editatzen duena, edo gorde daiteke ariketa bere osotasunean. Eta gero konpartitu kideekin, irakaslearekin, eta hemen azaltzen da offline instalatzeko aukera, eta nahi baduzue hau aldatu edo beste bat sortu, hemen daukazue estudioan, ariketa berri bat sortzeko agertzen da panel hau utzik. Eta hemen nik sartzen dut, nahi dudan baliabidea, bideoa izan daiteke zerbitzari batetik, izan daiteke nire ordenagailutik, izan daiteke Cliffler galeriatik. Eta honekin sortzen dut, nahi badut mapa bat sartzea hemen, eta guzti hau konpartitu dezaket, nik animatzen zaituzte, orain minutu bat. Zuek animatzen bazarete Creative Commons edo zuek eskubidea dituzuen ariketak sortzen, mesedez eskatuko nizueke konpartitzeko Cliffler plataformaren bitartez. Nahi baduzue zuek zuen klasetan eta modu pribatu batean erabiltzea, noski baita ere, alduzue zuen fizategiekin eta abar erabiltzea. Eta hau da aurkeztu nahi nuena. Mila esker eta galeriek badauzkazue. Ez da flash, da Silverlight, baina ez. Sentitzen dut orain bukatu da.
Bueno, a ber, ordenagailua ez dugu erditik kenduko hain errez, izango da dut. Tableta badakite oso irekida dagoela, baina, bueno, guk ez dugu, gu garapen teknologikoa ez genuen egin, eta, bueno, egin zuen sozioak, proiektua bukatu da, diru laguntza bukatu da, eta esportatzea oso